Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, santu guztien idar zaitugun jainkoa. Jasokundeko Martin eta lagunak, martiri santuak gurutzeko heriotzaren bidez zeruko bizira eraman zenituen. Egizu haien otoitzari esker, guk ere hil arte adoretsu gorde dezagula aitortzen dugun fedea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zure jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Ona da jauna guztientzat, errukior berak egin dituenentzat. Bertan dago jauna zintzoki deitzen duten guztiengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoen evangelioa San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan jakin zuen Herodes erregeak Jesusen berri. Honen izena oso ezaguna baitzen. Batzuek zioten Joan Bataiatzailea piztu daiden artetik. Horregatik du mirariak egiteko ahalmen hori. Beste batzuek berriz Elias da, eta beste zenbaitek profeta da, aintzinako profetak bezalakoa. Iritzi hauek entzutean, hau zioen Herodesek. Nik lepoa moztu nion Joan huraxe piztu da. Izan ere, Herodesek Joan harrapatu eta kartzelan lotua zuen. Herodias zela eta Herodesen anaia Feliperen emaztea zen Herodias, baina Herodesek bere emaztetzat hartua zuen. Eta Joanek esaten zion, ez zaizu zilegi zure anaiaren emaztea edukitzea. Horregatik, gorroto zuen Herodiasek Joan eta hil egin nahi zuen, baina ezin. Herodesek begirune baizion Joani, gizon zuzen eta santutzat zeukan, eta babestu egiten zuen. Joanen hitzek kezkarik sortzen bazioten ere, gogoz entzuten zion. Etorri zitzaion ordea, Herodiasi aukerako eguna. Herodesek bere urtebetetzean afaria eman zien agintari udalburu eta Galileako handizkiei. Sartu zen jantokian, Herodiasen alaba eta dantza egin zuen. Eta atsekin izan zitzaien Herodesi eta mahaikidei. Orduan erregeak esan zion eskatsari, eskatu nahi duzuna eta emango dizut. Eta zin eginez agindu zion, eskatu ala guztia emango dizut, nire erreinuaren erdia bada ere. Atera zen eskatsa eta bere amari galdetu zion, zer eskatuko diot. Amak erantzun Joan Bataiatzailearen burua. Itzuli zen harinarin erregerengana eta eskaria egin zion. Emaidazu oraintxe bertan Joan Bataiatzailearen burua azpilean. Goibel jarri zen erregea, baina maikideen aurrean egindako zinagatik ez zion ukatu nahi izan. Berehala, bere guardiako bat bidali zuen Joanen burua ekartzeko aginduz.
Joan zen ura kartzelara eta lepoa moztu zion, eta azpilean ekarri zuen burua, neskatxari eman zion eta neskatxak amari. Joanen ikasleak hori jakitean, haren gorpua jasotzera etorri eta hilobian ehortzi zuten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, hain zuzen ere, Elizak Japongo martiri talde handi bat, zabal bat ospatzen du. Eta horien artean gipuzkoar bat, San Martin igokundearena. Batzuk Loinaz eta beste batzuk Agirre, batzuk Beasaindarra zela, beste batzuk Bergarakoa. Baino, esan genezake, Elizak batez ere talde bat izaten denean, bat jartzen du besteen aurretik eta esaten da halako santua eta bere adiskide edo lagun martiriak. Eta kasu honetan, Elizak San Pablo Miki aukeratzen du, bera japondarra zelako. Hain zuzen ere, Japonen kristautasuna oso berandu aiatu zen. Eta gure San Francisco Xavier izan duzan aiatu zen aurrena behintzat modu sistematikoan evangelizazioa egitera. Lehendikan akaso bakarren bat aiatuko zen, baina modu hortan San Francisco Xavier izan duzan 16. mendean. Gero beak Txinarako bide hartu zuen eta bestelako misionarik aiatu ziren bertara. Frantziskotarrak, jesuitak, eta horien artean komertzioak hasi ziren eta horietako bat izan zen San Pablo Miki. Hasieran Japonen kristautasuna ongi hartua izan zen, baina gero bertako enperadorek izugarrizko persekuzioa eragin zuen kristautasunaren aurka, pentsatuz jendea kristautzen baldin bazen Europako inperioen menpe geldituko zela. Eta horregatik saiatu zen kristautasuna erabat desagertarazten. Aurreneko saiakera izan duzan gaurkoan ospatzen ari geran martiriak hiltzea. Nagasakin, Japon zenbait uharte dira, eta hegoalde xamarren dagoen uharte baten dago Nagasaki, gero Amerikarrek bertan bomba atomiko bat botako zuten, eta hain zuzen ere harrapatu zituzten zenbait kristau, eta han dagoen mendi muino baten gurutzi hiltzatu zituzten denen ikusgai. Pentsatuz, enperadoreak horrek halako eredua emango ziela eta jendea ikaratuko zela eta atzeratuko zirela kristautasunetik. Baina, hain zuzen ere, pertsona horien eta martiri horien ejemplua ikusita, justo kontrako efektua lortu zuen. Jendea harrituta gelditu zen, asko joan ziren, haien odoltantak eta haien arropak eta biltzera nolabait ere relikiak bezala. Eta momentu hortan kristautasunak indar handiago hartu zuen. Gero persekuzioa zorroztu zuen ikaragarri, seguru asko historian izan du diren persekuzio zorrotzenetako bat, izango zen Japongoa, eta hor baia lortu zuela ia desagertaraztea kristautasuna. Ez erabat, baina ia desagertaraztea. Baina aurreneko persekuzio hontan, aurreneko ejekuzio hauek, kasik kontrakoa lortu zuten. Eta hasieran esan dudan bezala, haien artean gipuzkoar bat, San Martin igokundearena. Bertaraino, misionari bezala, aiatuta, zenbait toki diferentetan egondua, eta azkenen Japonen bere bizia eman zuen. Gaurkoan eskatzen diogu, eta euskaldun guztien alde egin dezala zerutik. Fedea estimatu, fedea barneratu, fedea bizitu eta fedea konpartitu dezagun gure artean.
Zure santuen heriotza baliosua gogoratuz, Jauna, martiritzaren iturri eta eredu den sakrifizioa eskaintzen dizugu Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure Jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri beti eskerrak ematea, Jauna, eta guztiz santu, Jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Kristori jarraituz, Igokundeko Martin eta bere lagun martiriak zure izena aitortzeko isuri zuten odolak argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen baidezu eta indartsu egiten indarri gabea. Zure testigu izan dadin, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, dira guztien jainko Jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala Jauna, zu berez etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik Jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuen bat egin gaitzala. Izango gogoan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan Jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua. Egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu Jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurrebeza, zure aguspeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei.
eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz. Jauna, Igokundeko Martin eta Japongo martiri santuen oroitzapen honetan, ogi beretik jandegunok eskatzen dizugu, iraun dezagula beti maitasunean eta gizon emakume berri eginik ibil gaitezela bizi berriko bidean Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.